Kaixo, MOOC honen hirugarren astean, Diskon markoaren hirugarren eremuan zentratuko gara. Horretarako, lehenengo eta behin gogoraraziko ditugu zeintzuk diren marko orokorraren, Diskon marko orokorraren eremu guztiak, eta gero zentratuko gara hirugarren eremu horretan. Eremu horretako eduki digitala sortzearen eremuko azpikonpetentziak berrikusiko ditugu, kompetentzia edo azpikonpetentzia bakoitzaren inguruan azalpentso bat emango dugu, eta gero, hausnartuko dugu zergatik sortu behar dugun eduki digitala, ez? Zergatik da hain garrantzitsua eduki digitala sortzea. Eta bueno, saiatuko gara pixkat ikasleen, bueno, planteamenduak zergatik izan daitezken garrantzitsuak pentsatzen. Orduan, goazen pixkat gogoratzera, ja ezaguna egingo zaigu, hainbeste aldiz errepikatuta, baina tira, gogoan euki Diskon markoaren bost eremuak. Lehenengo eremua informazio eta informazio alfabetatzea, bigarrena komunikazioa eta kolaborazioa, bi horiek bigarren astean landu genituen, hirugarrena eduki digitala sortzea orain landuko dugu, eta gero beste biak segurtasuna eta arazoen ebazpena geldituko dira pixkat zeharka lantzeko. Bai, MOOC honetan ezin dugu denari heldu eta zentratuko gara lehenengo hiruretan. Gainerakoak, bueno, ba, zeharkakoak direnez, bagian beste momentu batzuetan landu ditzakegu. Goazen, beraz, hirugarren eremu horretan sakontzera. Orduan, bertan, lau azpikonpetentzia ditugu. Lehenengoa, eduki digitalak sortzea eta garatzea. Bueno, tira, hori da eremuari izenburua edo izena ematen dion azpikonpetentzia, ez? Zertan datza hau? Bueno, banik uste dut kompetentzia digitala hitza edo kontzeptua mai gaineratzen dugunean denok pentsatzen dugula honetan, ez? Edukia hainbat formatutan sortzeko gai izatea, edukia editatzeko eta hobetzeko gai izatea, eta tresna digitalak erabiliz, sormen lanak egitea. Horregatik, nik uste dut, bueno, bideoak edo infografiak edo alakoak egiten oso jaioa den edo oso abila den norbait ezagutzen dugunean, esaten dugu, bueno, pertsona oso kompetentea da, digitalki oso kompetentea da. Bueno, kompetentzia da, azpikonpetentzia honetan, bai, kontuan izan, begirada oso zabala dela, eta, bueno, hau puntutxo bat besterik ez dela. Egia da, oso, nola esan, oso deigarria dela, eta oso nabarmena, ez? Zerbait sortzen dugunean, begira zer sortu dudan, begibistan dago, eta gian bilaketarako gaitasuna, edo komunikatzeko gaitasuna, diluituago gelditzen da beti, ez? Baina, bueno, kontuan izan, nahiz eta garrantzitsua izan, azpikonpetentzia bat dela. Eremu honetako, bigarren azpikonpetentzia, eduki digitalak integratzea eta berregituratzea da. Zer esan nahi du honek? Bueno, sortzea ondo dago, norberak nahi duena sortzea eta edukia originala egitea, baina dauden baliabideak hartzea eta horiek aldatzea, remixak egitea, hobetzea eta kombinazio horiek egiteko gai izatea oso garrantzitsua da ere. Azken finean da, eduki digitalak berri birsortzea, ez, nola baita esatea. Eta horrekin batera, esan daiteke, ezagutza berria sortzen dela, originala, eta zergatik ez, deigarria. Hori askotan gertatzen da, zerbait interneten jartzen dugunean, eta norbaitek hartu, eta berriro buelta bat ematen dionean, eta begira, sortu du beste gauza bat nik sortutakoaren gainean, ez? Gero beste kontu bada, urrengo azpikonpetentzian datorren asuntoa, ez? Eta da, egile eskubideak eta lizentziak. Norbaiten lan bat hartzen dugunean eta berregitu iratzen dugunean edo remixa egiten dugunean, aldatzen dugunean, moldatzen dugunean, norena da lan hori? Originalaren egilearena edo autorearena edo nirea remix hori egin dudarako. Bueno, hau guztian, honetan guztian trebatzeko edo gai izateko, hor daude egile eskubideak eta lizentziak. Orduan, azpikonpetentzia honen arabera, kompetentzia digitalean jaioa den norbaitek egile eskubideak eta lizentzia motak ezagutu behar ditu.
Hor asko daude, normalean copyrighta ezagutzen dugu, baina hor daude Creative Commons lizentziak oso gero eta ezagunagoak direnak eta oso gomendagarriak direnak, ba, edatzeko asmoa dugun neurrian, eta gero copyleft ere badago, eta bueno, ba, nik uste dut hor baduzuela sakontzeko gai bat, eh? Orduan, ezagutzea, bueno, ondo dago, baina gero aplikatzen jakin beharko duenuk, ez? Eta aplikatzen jakin da ere, gero beste asunto bat izango litzake, aplikatzea, ez? Ba, sortzen dugunean lan bat adibidez, ba, bueno, ba, lizentzia horiek, bueno, ba, bertaratzea edo behintzat txertatzea, ez? Eta horrela, ba, bueno, ba, sustatzea kultura bat non ondo dago partekatzea, baina ondo dago beste lana errespetatzea. Eta hori gustatzen zaigu, ezta? Orduan, bueno, ba, jakiteko, batez ere, jakiteko, ba, interneten dagoen guztia, ez dela librea, eta komeni dela, ba, bueno, ba, bilaketak egiten ditugunean, lizentzien araberako bilaketak egitea, eta adibidez Googleek aukera ematen du horretarako. Edo bestela, bueno, ba, Creative Commons lizentziapean dauden bilaketak egitea, ez? Zazken finean horretarako ere, badaude webune bueno, espezifikoak eta edo eduki librea daukaten webuneak, ez? Orduan hori oso garrantzitsua da. Eta laugarren azpikonpetentzia eduki digitala sortzearen eremu honetan programazioa da. Agian, bueno, atzera egiten digun hitza izan daiteke, ez? Uf, programatzea zelako zaila, ez? Bueno, ba, bueno, dana bezala, izan daiteke sakontzea eta konplexua izan daiteke, baina kontuan hartu behar dugu badirela gauza batzuk programatzea edo programazioaren atzean daudenak, gaitasun batzuk nahiko oinarrizkoak direnak eta izan behar direnak, ez? Adibidez, ba, programetan, aplikazioetan eta mugikorretan eta bar, konfigurazioak egitea, ez? Askotan, bueno, hor gabiltza, ez? Beste batzu laguntzen, batzuk, eta baina norbera gai izan behar da, eta autonomo, eta aldun izan behar da, konfigurazio horiek aurrera eramateko, ez? Programazioaren oinarriak ulertu behar dira, eta bueno, nien ez jaioa hontan, programazioaren kontuan, baina argi daukadana da, programa baten atzean zer dagoen ulertzea oinarrizkoa dela. Eta askotan, bueno, ba, gauza batzuk oso konplexuak dira, baina beste gauza batzuk, bueno, ba, pentsatzen badugu, eta pixkate hitz egiten badugu norbaitekin, ba, konturatzen gara nola funtzionatzen duten gauzek, ez? Eta hori oso garrantzitsua da, ze bestela, bueno, ba, manipulazioan eror gaitezke, eta, bueno, gauza askotan, ez? Baina, kontziente izan nola funtzionatzen duten gauzek. Orduan, bueno, ba, eduki digitala sortzearen atzean, hau dago, eta egia da, zerbait sortzen dugunean, adibidez, jolas bat sortzen dugunean, edo aurkezpen batean sortzen dugunean animazio bat, ba, ari gara, honetan, ez hainbeste Arduino plaka baten programatzen, edo horrelako gauzetan, baina oinarrizko programazioan ari gara. Orduan, oso garrantzitsua da, honetaz jabe izatea, jakitun, eta gai, eta aritu, klaro, hortan. Orduan, ikusi dugu, ez? Ikusi dugu eremu honetan ze azpikonpetentzia dauden, lau azpikonpetentzia daude, gogoratu. Eta orain goazen hausnartzera pixkat, zergatik den hain garrantzitsua eduki digitala sortzea, ez? Zergatik sortu eduki digitala, batez ere gure ikasleekin, ez? Ba, begira, alde batetik, nik uste dut oso garrantzitsua dela erabiltzaile sortzaileak sortzea. Bueno, pixkat sortu, sortzaile sortu. Kontsumitzaileak bagara, esan dut, telebista ikusten dugu, telesaiak ikusten dugu, Netflix ikusten dugu, HBO, bueno, asko, ez? Amazon Prime, bla, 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 danak. Eta kontsumitu egiten dugu. Baina jarri behar gara beste aldean ere, bai. Ez? Eta gure ikaslai oso ondo datorkie beste aldean jartzea, eta zerbait sortzea. Hor, ziur nago beste gaitasun pila bat sartzen direla jokoan. Informazioa lortzetik, iragazteko beharretik, antolatzeko da, bueno, ordenatzeko eta berreskuratzeko gaitasunetik, komunikazio eta kolaborazioko hainbat azpikonpetentzia araño, ez? Ba, elkarrekin lan egin, taldeka egiten badugu, eta bar, eta gero segurtasuna arazo nebazpena. Ordan, eduki digitala sortzearen kontua
planteamendu didaktiko baten barruan. Batentuz egiten badugu, oso interesgarria izan daiteke sormena lantzeko, eta gure ikasleak sortzaileak izateko, ez? Sormena ez bakarrik, kreatibitate ikuspuntu horretatik, baizik eta, sortzen dugu jendea gara. Eta horretekin batera, komentatu duguna azkenengo azpikonpetentzian, tresna digitalek nola funtzionatzen duten ikasteko. Ze bestela, badena eman da, eginda ematen dute, ematen digute, eta, guk ikusi egiten dugu, eta listo. Ez, guazen sortzera, guazen ikustera, zer lan dagoen, ez, honen atzean, eta nola funtzionatzen duen, eta zer egin behar dudan, eta, orduan, jartzen ditugu gure ikasleak martxan, beste zentzu batean. Hizkuntzaren asuntua ere hor dago. Euskarazko komunitatea, txikia gara, munduan txikia gara, eta oso garrantzitsua da sortzaileak izatea euskarazko hizkuntzan, ez? Orduan, Wikipedia ere hor dago, ez? Euskarazko eduki pila sortu dira azkenengo urteetan, eta dena, ikaslekin egin diren proiektuekin, jende implikatuarekin, komunitatearen ekarpenekin, eta, argi dago, ekarpen horiek oso ongi etorriak direla, gero hezkuntzan planteatzen dugunean zerbait, ez, joaten gara bilatketara, eta pum, horra gertzen dira, ez, euskarazko edukiak. Orduan, zenbat eta gehiago sortu, zenbat eta orduan eta gehiago egongo da sarean, ez, eta eskertuko dugu. Eta gero, nik uste dut garrantzitsua dela ere jakiteko, sarean topatzen dugun eduki horren atzean zer lan dagoen, ez? Eta hori baloratzea, eta hortaz jabe izatea. Ez bakarrik gu, irakasle bezala, bizik eta, gure ikasleek, ikuspegi hori izateko, eta horrela, jasotzen duten hori, gehiago baloratzeko, ez azken finean hor lan badago, eta hori eskertzekoa da, ez? Azkenean, normalean jendeak bolondrez egiten du ekarpena, eta hori eskertzekoa da. Orduan, ikusi dugu, gogoratu dugu Digicom markoaren ikuspegi zabala, bosteren muekin, informazio eta informazio alfabetatzea, komunikazioa eta kolaborazioa joan den astean, bigarren astean landu genituen, oraingo honetan eduki digitala sortzea landu dugu, eta segurtasuna eta arazoen ebazpena alde batera utzi ditugu, zeharka landu daitezkelako. Hitz egin dugu eduki digitala sortzearen atzean dauden azpikonpetentziez, lau zehazki, eta bukatzeko, planteatu diogu geure buruari, ia zergatik jarri behar garen eduki digitala sortzen, ez? Orduan, nik uste dut badela momentu bat, pentsatzeko, gure ikasleekin eduki digitala sortzeko planteamenduak egiten ditugunean, horren atzean zer dagoen. Eta ebaluatzerako garaian, ere, zer hartu dezakegu kontuan, ez? Zer ez da bakarrik azkenengo produktu hori, bezik eta, atzean dagoen, prozesu guztiaren jabe izatea. Eta implikatzen dituen azpikonpetentzia guztiek, presentzia izan dezaten azkenengo emaitza hortan, ez? Orduan, poliki-poliki, joango gara, urrats gehiago ematen, eta planteamendu didaktikoa, hasi pentsatzen pixka bat, ze laugarren astean tokatuko zaigu, pixka forma ematea horri. Oraingoz, sakondu pixka bat, gai honetan.